Gaurko polit honetan euskal gizartea gerota anitzagoa dela esango dugu eta guk plato honetan aniztasun horri tartea egin nahi diogu. Astero euskal gizartean bizi diren etorri, etnia eta kultura anitzetako bizilagunak ezagutuko ditugu. Bizikidetzan eta elkarren ezagutzan sakontzeaz gain, gizartean errotuta dauden hainbat mito eta aurreiritzi deseraikitzen ere saiatuko gara atal berri honetan. Eta horretarako Afrika Bibank izango dugu gure lehen da biziko bizilaguna Afrika mila esker benetan. Astero gurekin izango zara. Pozik zaude? Bai, pozik. Urduri ere bai? Bai. Baita ere, lasai. Azalduko diguzu nolakoa izango den bizilagunak atalau? Bueno, dibertsitateari buruzko atala izango da, zeuk esan duzen moduan, da denetarik pertsonai ezberdinak izango duguz. Amenguak, amen jaioziranak, kanpune jaioziranak, baina amen bizidiranak, euskaldunak eta gauza asko dekotenak kontatzeko. Bueno, bizilagun izango zaitugu astero jende berria etorriko da, baina lehen da biziko egun honetan zu ere pixka bat ezagutu nahi zaitugu. Venga. Bai, eta irutzen baldin bazaizu egingo dizut pertsona bati egindakioken galderarik zailena. A ber. Nor da Afrika Bibank? Afrika Bibank nor dan? Ba, Afrikarren seme alaba, Ginea Ekuatorialetik etorritako alaba, barkatu. Abeslaria, euskaldun barriza, musikia eta bizitza gustatzen biatan pertsona bat, eta, bueno, artistia, presentadoria denetarik eitzen dut. Ba, artistine kontuak eitzen dut, bai. Esan duzu Bilbon... Ez dauna esatia, en plan, neu artista naz, baina... Bai, artista zara eta badakigu deno gara horren testigu. Esan duzu Bilbon jaiotakoa zarela. Bai, Bilbon. Algortan bizi zanaz, bai. Alare, jendeak, zenbat aldiz esan dizu, bai, Bilbon jaioa, algortakoa zara, bai, baina nongoa. Baina nongoa hori, ba, askotan entzun behar izan dut. Normalian ezagutzen ez nagoenek galdetzen duzte, hola, nongoa zara? Algortakoa, bai, baina nongoa, ez dakit, Fueros kalekua, baina nongoa, eta Ginea Ekuatorialekoa, bale. Eta esaten dut, ala, hori jakin nahi dabe. Eta horrek, ez dakit, zuri barruan zerbait sortzen dizu, molestatzen dizu, berdin zaizu? Ba, peni emoten hau batzutan, ez? Esaten dut, bueno, kuriosidadia izango dabe bai, baina ez dakit, amengua izan da, euskara zerbaitzen esatia nongoa zaren, ba, amengua, baina, bueno, sustaiaketan jakin nahi badabez, esango oso arro sentitzen naz, nire sustaietaz, orduan ez dekot problemari. Euskal Herrian ezagutzen zaitugu, artista ezaguna zara. Nola hasi zinen artista izaten esan dezagun musikaren edo mundu honetan sartzen? Ba, betidanik izan dut afizioia musikarako eta dantzarako, eta kasualidadez hasi nintzen Keno Falte talde batian, reggae egiten, da koruak eitzen, da hortik pasan nintzen etxaiakera, lekitxora jo nintzen bizitzen, da hortik Fermi Muguruza ezagutu neban, da Inigo Muguruza bebai, da horrekin kolaborazioak egin dodaz, Gontzal Mendibil, Kepa Junkeragaz, munduan sartu nintzen, da ondo nagoela esan bihar dut, ez? Eta Afrika oholtza baten gainean euskaraz kantatu duen lehenengo emakume beltza zara, nere buruan bai? Neurian be bai. Baita ere, bai. Nuk ez dute beste baltsarik ikusi esenarixuan, dinot. Ez dut ikusi inoiz be. Ez emakumezkoa, ez gizonezkoa, bakarra nintzen, da emakume gitxi ginean be bai. Niko goratzen zaitu, guk ikusi zintugun lehenbiziko aldiz, Etxaiak taldearekin Usurbilgo frontoian. Eta gogoratu egiten zara. Gogoratu egiten naiz. Urteetaz ez dugu hitz egingo, baina aspaldi xamar izango zen noski. Baina bai, den hori oso gogoan geratu zitzaigun irudi bat izan zen. Bai, geratu ziren danak holan, harrituta, sorpresia baltsa bat, abesten, euskaraz, en plan, zer gertatzen ari damen, zer da broma bat, ero bai. Ba, ikusi egingo zaitugu, kantatzen, nola ez, emakumeak, abestian, Afrika Bibank. Horrela jazten banaz, neretzat egiten dut, da zuretzako, zuk pentsaten dozu moduan, zerteko seguruan. Emakumean eta libre bizi nahi duten egiteko eta izateko, oztopoak bidea, itxaropena gotzen, beldurra gorpuzia sentitzen dute. Emakumea naiz eta libre bizi nahi dut. Hori kantatzen duzu, abesti honetan, esan nahi handiko
abestia da, ezta? Hori da, nera ametsa da, emakume guztion ametsa, ez? Libre izatea, beldurrik barik bizitzia eta nahi dugun moduan adieraztia. Nola hartu zaitu jendeak? Kanta hau Esan nahi dinozu dut, ero... zu holtzara igo zinenean, eta lehenbiziko aldiz, esan dezagun bideo hori egiten hasi zinenean, eta erreakzioak eta jendeak, Front Woman bezala nola hartu zaitu jendeak? Ona esango neuke. Basikerian esan dodana, sorpresia, baina gero, ne pentsaten dute jentiari gustaten jakola, ez? Ez da hori, baina nire kontzertuetara eta nire musika entzuten da benek esaten dabe, ondo dagoela eta oso ondo, segi aurrera, musika egiten da euskaraz abesten. Da horrek egin jarrak emoten hau, ez? Aurrera jarraitzeko ze honek bidea, bakizu artisten bizitzia nahiko batxadala, baina, bueno, amentxe gauz. Eta zu jaio zarenetik gaur arte, euskal gizarteak zerbaitetan aurrera egin duela iruditzen zaizu, honi dagokionez? Aldaketarik sumatu duzu? Bai, musikaldetik estilo diferentiak lantzen ari direz, eta baita neu txikinan itzenean ez zegoen hainbeste jende ezberdina, neu nitzen arrarua. Toki guztizetan, ordune kaleti juten naz metroan da kaletik ikusten dute, hori justo anistasuna. Beti amestu izan dudana, eta esaten ala, gero eta jende gehiago. Eta euskaldun berri asko dauz, baltsak, bebai, afroeuskaldunak. Asko dauz, bai. Soula ere bai, esan duzu estilo desberdinak ari garela ezagutzen, baina... Soula ez, mesedez. Horzu badukatzu arantzatxo bat, ez? Bai, ez dakit zeratik, bluesa entzuten da, jazz, rock, reggae, da bapatian salto bat emoten dabe, hip-hop bestia, eta esaten dut. Da soul, da R&B nun geratzen direz. Da hori ja gatza da, erronka bat. Beti biharrian egon biharramen. Beti biharra erronka bat, Beti biharra erronka bat. Afrika, astero euskal gizartean bizi diren jatorri etnia eta kultura desberdinetako anitzetako bizilagunak ekarriko dizkiguzu gaurko saiora.